lehen egiten zan modu eta oin egiten dan modue, ez da bardin, ez? Guk hartuen gendun maaztie eta bodegi eta dana, egon zan moduen, eta lehengo azalerak bere, matzaren azalerak bere ziren bardinek. Gehienez, hektarea bat. Eukize horien bere momenturik onenean, ez? Bere azalerarik handien eukize horienean, hektarea batekoa zan. Orduen, bueno, holan hasi ginen, bai egero, bueno, denominaziotik hasi zan apurtxu bet, bultzatu gurean, beste estilo bateko produkzioa, zabalaua, profesionalaua, eta horretan sartu ginenien beste 2 hektarea egiteko apostue hartu gendun, eta guztira orain 3 hektarea dekoguz. Baina beti pentsegu izen dugu, gure dugula jarraitu, ez dakiz lan esan, familia arteko bodega bat izaten. Eta geure inguruegaz hartu emon zuzena dekona. Ez da proiektu industrialagoa, edo handiagoa, edo hori bai. Eta, bueno, horregaitzik bere, izena bere bardine mantendu dugu,